Euskal Herri untan esaten da denak elkar ezagutzen dugula eta ezagutzen dugu modu batez. Zenbat aldiz esaten dugu egunon eta jo eta zer moduz eta eskua altxatzen egun suberoan egun guziz denbora kanpoan izanetik beti hori pasatzen du. Denak ezagutzen dugu elkar eta denak aurre suposatzen dugu zerba, gisa batekoa garela eta horren arabera eta funtzionatu behar dugula. Baina ez da, ia, jente bakoitza ezberdina duk eta... Oiartzunen bizi eta Zuberoan lan egiten duen kazetari, idazle eta aktorea da Kikikarrek Altzabeitiarra. Sustraiko Linak elkarrizketa mamitsua egin dio. Ego eta Ipar Euskal Herriaren artean bizitzeari buruzko pasartea ekarri dugu. Bizka bat eskizofrenikoa duk bai. Egia zen eta bi mundu oso ezberdina dituk, hala ere. Ez dut esan nahi Ego Euskal Herriko guztiak idekiak direla, hori ez, alde, baina badago jente irekiagoa dena gizonezko batzuk beren ohizko gizonezko eredua zalantzan jartzen ari direnak, emakume mundu bat ere bai dena, pixka bat mundu feminismotik eta hurbila dena, bueno, hainbat onartuak ez direnak Zuberoko munduan edo zailagoa direnak hitz egiteko, ba hemen egiten ahalditeat. Hemen pertsonalki askoz erosoago, baina gero beste paradoxiz bat sortzen da, aldiz han aipatzen dituen leiho guzti horik imaginazioniaren leihoak handizkiat. Nire euskararen dantza maite dudana hankoa duk. Izan da di noiz behinka idazte edo pelikula proiektu edo olako proiektu kulturalak eta handituk. Eta heben ez diat posible sentitzen. Guretzat iparaldean, belaunaldi batean, hau, hegoalde hau, izan zen eredu bat, nolazpait, euskaldun gisa irauteko. Hementik elikatzen gintian, hebenko fantasmatik edo fantasiatik. Eta honea bueltatzean, ostia, hor, niretzatzean, little Ipar Amerika. Harrituan indian, nola jendea hemen kontsumistua zen, kontsumista. Bidegorrian ibiltzeko bada jantzi bat, mendian ibiltzeko bada beste jantzi bat, eskiatzea badijoaz bada beste jantzi bat, eta harritutanago gainera mundu kontsumista hori bere burua kokatzen du ezker abertzale mundu batean. Baina burgesak, burgesa dituk. Mito askotan bizi direla, adibidez hemen ez dute onartu nahi, edo zaila zaie onartzea, Zuberoa dela mundu bat, bai noski berdea dela, baina euskara galtzen ari dela, ez dela beraiek uste duten bezain beste abesten, pastoralak direla olako kasik iruzur kultural bat, pastoralen parte hartzen duten jentearen erdia baino gehiago bosta xaloa zaio Euskal Herria eta hizkuntza eta abar, eta hori badute olako klitxet bat Zuberoaz, eta zaila zaie entzutea ez dela jala.